Ez nuen sekula uste izango izurrite handia eta musde deseseren jaiotza anaia bikitzak zeuskanik, aba. Kometa batek zeharkatu alzuen orduan ere zerua? Prefosta, zinen da interesgarria iradoki berri didan bidea. Tximista batek madarikazioka ari den edonora erdi-erditik joko balu, goigoikoaren justizia goraipatuko luke berorrek, aba. Zuterik bortitzen haren erdia euri jasa hasiko balitz berriz, eskerrak errendatuko lizkioke goigoikoari. Oker mugitu den sase pieza nagusi baten galera jasan bailuen bildu zen odola. Koleraz, lotxaz bainoago, aba jakuaren masailetara. Moduz italen egiten egin dituzu lotura horiek, baronet. Baina ez dira zeruko ordezkari batek egin beharko lituzkeenen baina bereko. Zutan zeuzkan begiak eta hortzak ez dutuz mintzu zitzaidan. Zeruko ordezkariak ez dira sekula deskuidatzen alako lotura ankerrak egiterakoan. Betirako denak ez ditu aintzakotzat hartzen mundutarron leian gertatu ohi diren trabesak, beharrezko loturak, pentsatu nuen neure kautan. Ez nuen ordea ezer erantzun, jakinik otu zitzaidan erantzunark, eta bide hartatik segitzeak urrutiratu egingo ninduela deanaren gana eraman ninduen benetako arrazoitik. Hala badio, zergatik ez duzu askatzen mi puntan korapilatu zaizun hori, baronet? Aba jakue arren, zeuek erakusten ez duzue bada pentsamendu guztiak ez direla adierazteko aizu, ea nola esaten duzuen. Aba jakuek barre egin zuen. Omnia cogitata non est dicenda. Gaur oso bestelako plantak egiten badituzu ere, ez omen zinen ikasletzarra.